Beno, Andoaingo saie berrozpe ikastetxeko ikaslek saria eskuratu dute Espainiako First Lego League robotika torneoan. Hondamendi naturaletan pertsonak aurkitzen laguntzeko robota egin dute, Lego piezak erabilita. Bueno, gaur nere lana ez da bat ere beharrezkoa, begiratu ze ondo egiten duten hauek. Gu gara LSB taldea, Andoaingoa. Lehen misioan akordeoia deitzen dion piezai zaduta du, eta misio hau egiten duna da kamioia hartu, eta bere suministroak eta kamioia basea eraman. Robotak egiten duena da mundu guzti mai badao, denek dakate mai berdina, eta euskaldun bate daka maia eta txino bate daka maia berdina da. Eta misioak baita berdina dira, bakarrikan batzuak atzela kapazitatea misio gehiago egiteko, orduan puntu gehi irabaz dituzte. Txapelketan irabazten du misio gehienak betetzen ditun taldeak, beti 2 minutu erdin barrun. Orduan, bakun kasu honetan, 2 minutu erdi barrun, 200 puntu pasatxo lortu egitea Espainiako txapelketan, eta Euskadin 218 hola eritxekin, orduan aldaketa oso handia da. Eta hemen tsunami badaukagu. Hori da historia, ez? Hori da, bai, hemen gertatzen dena da, hemen berez egoten da gai zientifikoekin erlazioan dut, maia kasu honetan, katastrofe naturales izango zen, eta berai lortu barutena da orduan da, katastrofe baten aurrian, olatu bat iristeako adibidez pertsona hartzia. Orduan beti dago kasu erreal batekin erlazioan dut, maia. Gukin behar dugu adibidez, etxia altxa behar dugu, eta da simbolikoki salbatu bezala ite dugu. Tsunamia baita dazka bizatu bezala, lehenengo ite dugu, salbatu bezala, baina baita guk desastrea eragite dugu bezala. Etorkizunean ingenieroak izango zarete? Igual bai. Bai ez? Posible bada. Gustatuko litzaizuke? Bai, nik uste bai ez. Zergatik ez, ez? Legorekin askotan ibilizara, baina inbesteako. Motorra sartu, eta ez daki zer sartu duzu, baina... Ordu asko sartu iteu, praktikatu deu, eta hemen gaude. First Lego League honetan parte hartu duzu, zer eskatzen zen, txapelketa honetan? Txapelketa honen fase ezberdina azkat, laudia, laboitatikan bat da zientifikoa, beraiek jartzitzu erronka bat, munduan zehar ematen da arazo bat, eta bereikin behar dutena da, kasu honetan 6 hilabetean zehar, erronka hilandu eta irten bide bat eman. Orduan, beraien kasun, ONG bat sorten dute, eta Filipinaseko herri bati laguntzen dio urakanen aurrian. Eta norekin hitz egin duzu honen inguruan zehose jakiteko, zehose gehiago? Japones batekin kontaktun jarri ginen, eta esan zegoen nola izateian daula, eta Filipinasen gure eskolontako zuzendarian semea antzeonez, kontaktun jarri ginen, da nola organizatzen zian daula. Hau erabazti genuen Euskadin, gatu ginara lehenengoak, eta horren... Lehenengoak eta... Eta gero hau erabaztu Bartzelonan el premio al mejor diseño mecánico. Bertxe, gazte hauekin pospozik egongo zara, Oso posik, oso ikasle ona dia, eta orduan hau ez da kasualidadea. Eskolan asko lantzen ditugu, ikasgaia guztik, proiektuaren bitartez lantzen ditugu. Orduan ekintzailetasuna, eta dena bultzatuz, elkar lana, eta dena. Orduan hau da, ondorio bat. Zoriona guztiei lan ederra egin dezuelako, eta hori da, ze azkarra dien gazte hauek. Andoaindik, Marta Elbira, Euskal Herria zuzenean. Hau da dena lagunak! Aio!